abestia da, ba, ni jaio nintzen etxean, txala izena du. Eta, bueno, ba, nahi izan dudet, ba, nire gurasoi omenaldi txiki batein, abesti horrekin. Eta, bueno, hola dia abesti guztiak, ez? Nik esango nuke disko osoa dela nire biografia txiki bat bezala. Lana egiten hasi nintzenean, pentsatutan akan esnezopak bi ateatzea diskoa. Zegoen, esnezopak bat atea denunean, 2009an, 2010an, markatu. Ba, jende asko geroztik eskatu digu, esnezopak bigarren diskoa ateatzea, ez? Ba, hortan neon lanean. Eta ikusi dutenean letra guztiak eta nola abestiak eta oso nire barrukoak zirela, ez? Ba, horret ja, denengo aldiz, ba, atera dut disko bat nire izanakin, Xabizkola nire izanakin, zer, bentsatu dut, ba, hori dala, ez, azkenean ni hori nire izela, eta kontatzen dituten histori guztik, ba, nireak dira, oso barrukoak.